planta askotan herriak agertu izan dira. Adibidez, Elorrion zutani, Mundakako portuan edo Donostiako Irumamatxo. Eta onatx, Sabando. Sabando voy, sabando vengo, vengo. Sabando voy, sabando vengo, vengo. Y por el camino yo me entretengo. Por el camino yo me entretengo. Me entretengo tan máscara jarri, a ver, me cago en diola. Ojo al Cristo, ala, etxe bator. Persona batekin, gozen investigatzea. Artzer dan barrun. Kaixo! Kaixo, majo! Sartzea badago! Karo, bai, etorri, etorri. Ederki. Bueno, ni Mikel zu? Iker. Iker, urte askotarako. Berdin. Posten ezagutziaz, nun gaude zehazki Iker? Ba, maestun. Maestun gaude. Bai. Eta herrikoa zara, maestukoa? Bai, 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 maestuko naiz. Baino berez, Tres Puentesen bizi naiz, beste herri batean. Tres Puentes dago Gasteiz aldean, ez da? Bai, hori da, hori da. Hori da, bale, bale, bale. Eta hona etortzen zara, hau... Bai, udak pasatzera eta asteburuetan baita. A, primeran? Bai. Etxeak guzkizaga izena du. Bai, hori da. Baino, bueno, maestukoek beste izen bat jarri diote eta da, la casa del tiro. La casa del tiro, la casa del tiro, ojo al Cristo, toiz horregatik, Iker. Ba, hemen ondoan, ba, genukan tiro kampo bat. Eta horretxegatik, bai. Ai, ba, jendea pum-pum-pum ibiltzen zen eta la casa del tiro, baino ez, maestutorrak eguzkizaga da etxea, Ikerrek esan duen bezala. Hori da, eta niri ezagutzen didate batzutan, como el del tiro. El del tiro. Orduan, mesedez, ba, ez deitu gehiago el del tiro. Iker deitzen naiz. Iker deitzen da, ez, el del tiro. Eguzkizagago, Iker, bueno, postan ezagutzi, Iker. Eta hemen txese, azez, toki darra dakasun. Ba, bai. Natura zaudu. Natura erdian, bai. Natura erdian zaude. Adibidez dudan, ba, goizean egiten dugu bueltatxo batzuk, pues, bost orduko buelta, dela, mendian zehar, bai. Bai, bai, bai. Jo, pareja idarra gainera, ez da, galtzeko modun. Hori da, ezagutu nahi duzu? Bai, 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 bai. Ba, venga, ba. Venga, guazen ba, Iker, ekin hemen txe inguruak ez. Jo, bai toki polita. Ojo al Cristo, eta hau, hau zer da Iker, piztina bat? Ba, bai, igerilekoa zen. Igerilekoa zen, bueno, erabiltzen ezue? Ba, ikusten duzuen ez. Tabla daude jarreta edo egurrak, eta zergatik daude tablak, Iker? Ba, animaliak etortzen zirelako. Animaliak? Bai. Zer etortzen diola, mapatxek eta bainatzea edo ez? Hombre, mapatxeak. Baina, sartzen ziren igual, arduak eta hola? Bai, eta bera justen geisten ziren, eta orduan, ba, ezin ziren atera. Karo, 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 karo. Eta zuek udan hemen bainatzen zarete? Ba, orain ja ez, herri kuskusero zamar daukagolako, orduan horretarako beste toki bat dago. Herritara kuskusero dia? Bai. Bai, asko. Zetor, zi, afizgatzea, asko. Arraia maestuko bat, ojo al Cristo, esaten da mesela. Eta beste toki bat privatu gugua badakazue? Bai. Zona nudista. Zona nudista? Bai, hori da. Ojo, zona nudista, hemen txea raio mazun, ikuste badago, Ika? Bai, bagoaz. Jendea badago? Ez, horrein ikaz. Ez, bueno, aite. Joder, si hemen dakazue ja piztina, haze lujua. Dena prestatuta, bai, hori da. Beraz, esan diazu, pixka bestean kotiloa egoten dalako, beste piztinan, beste jere lekuan, zue dakazuela beste zona hu privatu goa, ez da? Hori da, herriko kuskuseroek ez behiratzeko. Kuskuseroa asko aldago herrin. Pila bat, bai. Baino pila bat, eta gainera bidetik datozte, bai. Orduan jarri dugu plastiko hori. Ikusi, hemen bai, plastiko bat privatutasuna gordetzeko. Ta horrela, gelditzen badira, behiratzen, ez gaituzte ikusten ez. Ba, plastikuak, bide batez, korrintiak entzen dizu eta baita ere, begira da indiskretuak. Hori da. Kasuak izan dira, hola, fisgoneokuak eta... Bai, beti izan ditugu. Adibidez, txikiak ginean, ba, autobus hartzen genuen Gasteizera joateko, eta ez genuen gure gurasoei esaten, eta herrikoak esaten zieten, bai. Hori da. Parrandetan ez, supongo, jetzestan, suposatzen. Hori baita ere. Kotiloa zitzen dut, eta kotiloa ni izango naiz. Eta hemen ze plan egiten dezu, ez dakit ikusti eta gire lekuak, ikusti jut hamakak, eta zer gehiago. Eta janari ugari egiten dugu hemen. Janari ere bai? Bai. Ah, bueno, primeran orduan, ez da, ze plana. Bai. Jo, era kategoria. Beitu. A ber, a ber, a ber. Ojo, al Cristo, a ber. Hemen mai harra dago, eta mai aprobetsatuko dut. Japa. Hombre, Iker, kategoria. Bai, ba, piperrak. Piper batzuk. Bai, bai, dolkia, maestuko dolkia, bai. Maestuko dolkia? Bai, hori da. Zara, famatua, maestuko dolkia? Bueno, ez da infamatua, baina oso oso ona dago. Jatea badago? Bai. Zurekin, elkarrekin jango deu? Txoin. Ai, txoin, zer ze falta da? Bai. Ojo al Cristo, zer ze falta da. Adios. Karo, etxontan, beti kalimotxo hartzen dugu, bai. Beti kalimotxo zaldia zarete. Bai, hori da. Ai, ba, dios. Hartu. Bai, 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 mila esker.
Eta ardo nahi ikusten dut, ezta? Bueno, ez da oso ona. Ez, bai, itxura bentsat. Kalimotxo egiteko, ezin dugu ona hartu. Bueno, araban ardo txarrik ez dago. Kalimotxo egiteko, ardo ona, ez. Ardo txarra Coca-Cola ona hartu behar dugu. Coca-Cola ona behar da? Bai. Coca-Cola ona zein da, hau? Bai, hori, hau da, hau da. Piskat, hotzetan berotzeko, kalimotxo ba. Bueno, txin-txin, zugatik, Iker. Venga. Eskarrik asko zure harrera batik eta ebentxe toki paradisiako hau nudista erakuste batik. Horrela. Ua, hau aurra esakuan ekan. Horrela. Eta beste. Horrela xamba. Horzen ba. Maestuko odolkia probatea. Ah, pixka bat, metro terdi, ez da, pixka tola jarri berko. Hola, xondo. Horrela. Ondo da. Txin-txin. Venga, txin-txin. Oida, biba zuta, gora, arraia maestu. Horia. Bueno, Iker, hemen txen ni pixka kalimotxoak inda gora etorri nahiz, eta esan dizu zona nudista dela, ez da? Bai. Ni sekulen nahiz egon zona nudistan, eta probatzea bat da, posible da? Hombre, claro. Zujan lasai, ni hemen txe konponduko nahizta. Venga, vale. Vale. Bueno, ba, guazen arraia maestuko zona nudista hemen txe konprobatzea. Jake kotillarik ez dagoen, eta Ikerrela imenarekin, ba, nire bizitzen lehenengo aldiz. Kaixo, jazta, lehenengo aldiz, nire bizitzen, nudista zona batien nagoen. Hola, ondo ez da? Nudista zona. Zertan zabiltza hor? Ei, maskarilla jarrita horak atazik ez beldur. Ah, bueno, vale. Hola, zei. Ondo ustetan hemen, bai? Ai, ama. Bueno, zuen baimenak hemen, butaka batian, xista pizkatik jan hijo, nekatuta nahota, bale? Bale, hartu bat. Ni esker. Bai. Iker, eskerrik asko amaiketakoagatik eta denegatik. Iker ez deitu Iker el tiro, eh? Hemendik aurrera esatuko zuke Iker el pistolita apagadi. Bueno, barkamena eskatu nahi dizuet, herrialde osoari, Euskal Herri osoari, ikusentzule guzti, eta baita ere unibertsu osoari, pelotetan agertzeagatik. Ikusi dezue, besoak mugitu gabe, kanpaia tapatzen, anart, ni izan naiteke Papa Moskaz berria. Alicia, zure olioekin antzadakat, zergatik, bagotzarengatik, arraultzak urdina gelditu zaizkidalako. Eno esan dezue, ataurikoak albarda bueltas. Iker sekula ezin da izan albarda bueltas. Zergatik, ba kalimotxoa etxean oso ondo egiten duelako. Eta kalimotxoa etxean oso ondo egiteagatik, tabernara ez da bueltak ematera joaten. Beraz, ezin du izan albarda bueltas. Eskarrik asko.